Bidasoko epailaren esku da irtera. Astindu du bere bandera eta abiatu dira. Lehen kaletik Urdaibai, bigarrenetik Hondarribi, hirugarrenetik San Pedro eta laugarren kaletik Castro. Badoaz leia bizian. Baliozkoa da irtera, 20. segundua bete da. Urdaibai buruan eta segundo batera beste 3 ontziak eta errepasatu ingo ditugu orain ohorezko txandan ditugun gizonak. Urdaibairi dagokionez Lur Uribarren gaztea gaur ere patroi lanetan eta bi aldaketa. Distriborretik Borja Biadero sartu da, Beitiaren ordez gaur, eta Baborretik Santi Zabal eta veteranoa Karrionen tokian aldaketa hoiek erabaki ditu Fran Gonzálezek. Eta hemen Hondarribiarrak dituzue, Hondarribiarrak bigarren kaletik eta Orbañanosek 5 aldaketa egin ditu besteak beste. Berak atsedena du gaur eta Gonzalo Carrion da gaur aurreko lanetan ari dena eta aldaketak Ibon Etxeberria, Peñatelzo, Gorka Puertas eta Arkaiz Goñirentzat gaur atxeden eguna hori da erabaki duena eta aldaketatxoak Etxart, lehen estropada du, baita ere Aznar eta Ander Zelaia ere atzo kanpoan zen eta mugimendua Hondarribia. Eta San Pedro hori dagokionez Aitor Balda gaur 3 aldaketa egin ditu, Iker Martin barruan da, baita ere Larrauri eta Eneko Larrarte ere bai, eta bueno, aldaketatxoak baita ere San Pedron. Momentuz Urdaibaik segundo bat Hondarribiri, San Pedro bira eta Castro irura. Eta Castro hori dagokionez Juan Mari Etxabek biarraunari eta patroi aldatu ditu. Gaur bikuina da patroi lanetan eta ababorretik Torronsoro eta Errumaniarra Sorin Silbiu, Dragan Silbiu sartu dira eta kanpoan Iker Jimeno, patroi titularra, eta bi arraunlari aldatu ditu baita ere, Etxebeste eta Fernando Ruiz gazteak atzo aukera izan zuen eta gaur kanpoan da. Urdaibai eta Hondarribi aurretik, San Pedro 2 segundora Castro, 3 segundora Baserri, San Pedro eta Castro, bi oilar nagusiak momentuz burua hartu ezinik Baserri. Bai, badirudi Bermeotarrak horre lehenengo kale horretatik pixkat horrein arteko arantza atera nahian, atzo 3. egitea lortu zuten, baina denboraldia hasierako estropadan Bilbon jokatutako hartan pixka bat ez usteko hartu zuten, 7. egin bai zuten, Geo Portugaleten 4. Horrek esan nahi du hobetzen, esan daiteke egin daiteken txarrena lehenengo egunean egin zutela eta geroztik hobetzen ari direla, esan berda, lehenengo kale horretatikan Tiranek lehenengo txandan izugarrizko lan egin dula, Kaikuk bigarren txandan ere ez du txarra egin naiz eta Pedreinak irabazi 2. kale horretatik, eta ja lehenengo kale hori talisman giza edo erabil daitekeen eta lan txukun bat egiteko aukera duten, lau artean parekotasun handia da, nik uste dute oilar handia direla lauok ere, eta ikusi besterik ez dago, Urdaibai eta oraingoz 4. dijon Castro hori, lau taldeak 2 segundon barruan daude. Bai. Eta Castro ez dago opariak egiteko, pentsatzen zute Galiziara etorri eta lehenengo gauza ostiralean etzen izan ogorgera joatea baizik eta ona etorri eta estropada eremu hau ikusi eta saiotxo bat egitea Baserri. Bai, horrek esan nahi du seriotasuna eta hemen ez direla oporreta eta txantxatara etortzen, hemen alik eta punto gehien eskuratzeko alegin horretan eta borroka horretan lehiatzera etortzen direla eta kirolaria direla erakustea, Estropadaren buruan beraz Urdaibai eta Hondarribi, San Pedro segundo batera, Castro 2 segundora, hortxe dago tartea eta leia, benetan gogorra, eta referentzia Pedreña 4 eta 46 markatu du maniobra garaian, 120 metro falta dituzte orain, eta azkar jakingo dugu Pedreñak markatu dituen denborak, batipat estropada erditik aurrera, bigarren ziabogatik aurrera, zenbaterainoko baliokoak izango diren gaurko honetan. Urdaibai, Hondarribi eta San Pedro parean, Castro 2 segundora. Orain maniobran dira denak.
4:49 lehen irurentzat eta Castro ia 2 segundora. 4:49 bat, tira, ez da inona, ez da inona, 4:49rekin laugarren tokira doaz. Orio, Pedreña eta Kaiku aurretik lirateke, baina lan erditan, bigarren maniobran hori hobeto ikusiko dugu. Baina oreka dago, oreka dago, batipat bigarren eta hirugarren txandako ontzia kontutan hartuta, zuloa txikia da. Aurreko urtetan baino txikiagoa baserri. Ikusten da horre lehenengo txandakoik ere denbora oso egin dutela, Pedreñak ere, 19:46 egin du, 20 jetxi egin da, eta oain dela oso urte gutxi, 20 jeistea, ez dakit, ia pentsa zina zen, 20 urbiltzea denbora oso ona zen, eta orain 20-kan talde pila batek hori lortzen du, ez urrutira jongabe atzokoan, atzokoan 20 bera bederatzi talde ibili ziren, 20 bera ia da dabiltza. Eta atzoko denbora 19-24 izan zen, lau luze eta hiru ziabogakin denbora horiek markatzea ikaragarria da. Beste entrenatzaile batek gaur esan di, aizu, eta bi luze eta ziaboga bakarrera nolako kronoak izan behar ditugu aurten? Hori da, hor dago galdera. Horrelakoan gertatzen da, itsasoa nola dago ze baldintzetan, baino itsasoa eremua, estropade eremu hori normal batean egonda eta biziaboga kenduta, biziaboga kenduta, horre segundo mordo bat gehiago aurrezteko aukera dago, ikusten da, taldeak prestakuntza materiala eta dena aurrera, nik uste dute gizartean bezala, aurrerako borroka horretan lorpenak egiten nahi direla. Ikaragarria doa estropada. Hondarribi eta Castro ere rekuperatu da, eta dana parean. Segundu batean lau ontziak. Ez gara hasiko bete detailetan, lehen bezala, lauak hor segundu batean dira. Castro, Hondarribi buruan, segundo batera Urdaibai eta San Pedro. Estropada dugu baserri. Estropada ikaragarria izan daiteke. Estropada eta polita, nik uste pixka bat polita ikusteko, eta hor zer ikusi zuzena daukatenak urduritasuna, eta horre askatzala jateko moduko estropada, dudari gabe horrengo honetan lau honenak jokoan, eta lau honenak eta horrela direla erakusten, segundo baten barruan inor kamurre eman gabe, iesi egin nahian, baino besteak eusten, aldaketa, nire uste egin dienak oberako direla, atzo Castro bia aurre hartzea lortuzun lehenengo ziabogati, poliki batarteak handitzen jontzen, baino hemen ia bigarren ziabogara lan erditara hurbiltzen nahi direnean parekotasun ezin hobea eta ezin handiagoa. Castrok orain buru hartu du, atzetik aurrera, errentatxoa, eta Urdaibai momentu askotan lehenen izan da, eta orain laugarren. Baina oreka ikaragarria da, oreka handia, 2 segundotan datoz hemen dendenak, hasiratik Castro eta San Pedro pixka bat atzetik, eta orain hortxe Castro buru hartuta. Baina brankak hor dituzu, ikus daitezke garbi, ontzien brankak, hor San Pedro falta da, baina GPS-ak esaten digunaren arabera, Libia ontziare hortxe da, beraz katamaranaren kokalekuak ere askotan ezan nahi du deixente, eta ez larritu, San Pedroren jarraitzaile baldin bazara ikusentzule, Libia ontzia hortxe da eta. Castro eta 2 segundora San Pedro, Hondarribi eta Urdaibai. Hantxe da, branka, San Pedro tarrena ere. Eta hemen Hondarribiarrak, ama Guadalupekoa ontzian. Hankeko lanetan Carlos Mendizabal eta Aritze Gallego. Patroi lanetan Joseba Munarriz. Eta hau oso adirazgarria baita ere, eta ona Orbainan ozentzat. Aldaketa asko eginda ontzia txukun ondo. Eta funtzionatu egiten dula taldeak, ikusten da poliki Castro ies egiteko alegin horretan lortzen ari dela da, San Pedro, Hondarribi, Urdaibai hiruak denbora berdinean, baino Castro hori 2 segundo hiru ontzi batena ies eginda, eta ziabogo honetan ontzi baten diferentziakin ziabogo hau egitea, nik uste dute indarra handia emango diola, eta hemendik aurrea tarteak haunditzeko aukera Castro hori. Ontzi bat Castro. Pedreñaren demora 9:48 izan da hemen, 9:48. Eta horri biliko dira,
Ez dute hobetuko, eta maniobra txarra Castro. Oso txarra. Maniobra kaskarra Castro. Arraun txikiakin arazoak. 9:50 Castrorentzat. Eta Hondarribia irten da aurretik. Erne maniobra kaskarra. Zeharo gainera Castro. Eta gora bera handiak. Hondarribia lehenengo kaletikan Urdaibai, hirugarren kaletikan San Pedro, eta hor aurrekoak arazoak, arraun txikia sartuta